Eskerrik asko, Roberto. Atzokoan, Robertok aurreratu edo komentatu duen bezala, atzokoan egin genuen aurkezpena bai Euskal Korpus Onomastikoa eta Euskal Onomastikaren datutegia izeneko datu korpusen pixkat nondik norakoak eta azaldu genituen, eta naiz orain gauza berbera errepikatuko noski, baina pixkat laburbilduta konklusioa edo izan zen Euskal Korpus Onomastikoa deitzen duguna dela egitasmo handi bat, mardul bat, pixka bat onomastika batzordearen lan tresna bat bere erabakiak hartzen eta laguntzeko balio duena, informazio onomastikoa biltzeko toki bat, eta hartzen diren erabaki horiek hartu ahala, Euskaltzaindiak 2000 urtetik uste dut, okerrezpanago 2000 eta 2005 urte bitartetik, hasi zela datu horiek pixka bat plazaratzen edo kanporatzen edo gizarteratzen nolabait, Euskal Onomastikaren datutegia izeneko webgune bidezko datutegitik. Nolabait izango litzateke, ekoren erakusleioa edo lan tresna horrek daukan atal publiko bat, publikora begira daukan atal iragazia nahi baldin bada, eta hasieran, hastapenean behintzat, helburua zen onomastika batzordeak edo Euskaltzaindiak oro har onomastika alorrean hartutako erabaki guztiak edo ezarritako gomendioak, arauak, irizpenak eta bar, plazaratzeko modu bat, bide bat. Aspalditik erakutsi du bai zuzendaritzak, bai Euskaltzain buruak berak, borondatea Euskal Korpus Onomastikoan bildutako informazio hori guztiaren ikusgarritasuna handitzeko modu bat bilatzea. Borondate horretan oinarri hartuta, pixka paratu duguna izan da webgune berritu bat, askozaz ere informazio gehiago erakusteko webgunearen bidez. Alegia, ekotik informazio gehiago aterako da EODara gaurtik aurrera. Askoz gehiago esaten dugunean, hemen duzue, zer den tresna bakoitza, zer den Euskal Korpus Onomastikoa, zer den EODa, eta hauek dira erregistroetan laburbilduta pixkat kopuruak dira, eta kopuru horietan zer den ikusten dena, zer den orain arte erakutsi dena, eta hor begiratuta ikusten duzue jauzirik handienak eman direla alde batetik izenak, atalean, hau da, pertsona izenen bilduma horretatik, ekon dauden bilduta dagoenetik, orain artean erakutsi da 163 edo inguru, 3400 izen, eta gaurtik aurrera 4700 izen inguru erakutsiko dira, haien informazioarekin batera. Horretaz luzeago arituko da segituan Pascual Rekalde, bera aritu delako lan horretan eta izendegian bestelako berrikuntza interesgarri batzuk ere badaudelako. Baina, nik bai azpimarratu nahi dut jauzi interesgarri bat ere eman dela, oso nabarmenena behar bada, leku izenetan, toponimia alorrean. Orain artean, onomastika batzordeak eta Euskaltzaindiak onartutako arautze proposamenak baizik ez ziren erakusten, hau da, dagoen leku kopuru handi horretatik 103 baizik ez genuen erakusten, eta hasiko gara, ikusten duzuenez, 7.900-etik 1.000-tik gora toponimo edo leku izen izango dira aurrerantzean erakutsiko direnak, eta hauek guztiak erabaki ditu Euskaltzaindiak? Ez. Erakutsiko dugun informazio hori izango da guk ontzat, oroar, ontzat emandako edo irizpide egokiekin egindako lanen emaitza diren arautze proposamenak. Alegia, aurrerantzean, webgunea kontsultatzen duenak, batez ere toponimia alorrean, begiratu beharko du edo adi egon beharko da, jakiten gauza bakoitza nondik datorren. Hau, Euskaltzaindiaren araua da. Hau, Euskaltzaindiak bermatua dago, irizpen bat luzatu zuelako edo eman zuelako, ez dakize urtetan. Hau ordea da ikerlari, kanpoko ikerlari edo ikerketa talde baten proposamen bat. Berme hori dauka, oroar informazio asko plazaratuko da, eta hori da gaur aurkeztu nahi duguna. Horretarako tresna ere, hau da, EODa bera, webgunean erakusten zen, edo erakutsi izan den, tresna pixka bat berritu behar izan da,
noski informazio gehiago, bilaketa bat egiten dugunean orain askozaz ere erantzun gehiago eukiko ditugu, korpus handiago baten gainean egiten delako bilaketa. Orduan hori kudeatzeko ere tresna berriak atondu behar dira. Funtsean, ikusiko duzuena, gaurtik aurrera webean izango da orain artekoaren antzekoa hasieran. Bilaketa bat egiteko modu bat egongo da, hor ikusten duzu, hor idazten da zer bilatu nahi dugun, eta erantzun batzuk aterako zaizkigu hor. Funtsean, erantzun horietan, hasierako informazioak nolabait kontsulta egile arruntari begira daude, eta dira gutxi gora bera orain artekoen modukoak. Hau da, zein den izen nagusia, bestelako izenik badote duen, izen ofiziala baldin badauka ere aditzera emango da. Kasu honetan, mendi badaukagu, bere altitudea ere erakusten dugu, non dagoen eta abar. Baina, amatatu dut hau, hemen dago, arretaz begiratu beharko den kontua. Adibidez, goikoan agertzen da arautzea Euskaltzaindiaren araua. Duan, berme hori dauka, edo nolabait, ez dut esango behin betiko forma duela, baina akademiak bermatutako idazkera bat da, behekoan agertzen da batzordearen argitalpena. Ez da araua, baina batzordeak egindako liburu edo publikazio batean agertzen den forma, eta beraz, batzordetik behin pasatua da arautze proposamen hori. Hemen daukazue, araua den kasuetan, adibidez, azpian agertuko da link bat, esteka bat, klikatu eta arau horretara edo irizpen, publikatutako irizpen horretara, PDF-era jotzeko aukera eskaintzen duena, kasu guztietan. Hori bai, arau oso agertuko da, zerrenda, kasu honetan Gipuzkoako herri izendegia da, beste kasu batzuetan irizpena herri zehatz bati buruzkoa izango da, edo kasu bakoitzean dokumentua jasotzeko edo begiratzeko aukera eukiko dugu. Lehen esan duan bezala, emaitzak askoz ere ugariagoak izango dira. Adibidez, lehen 7.000 inguru toponimoren artean bilaketa egitea rota, ipintzen badugu, errota guztiak agertuko zitzaizkigun lehen, baina orain, igual 5.000 erregistro ateratzen zaizkigu. Hori nola kudeatu? Implementatu da sistema bat iragazkiak egiteko. Hemen, erantzun horretan agertzen diren erregistro horiek filtratzeko, murrizteko zerrenda, aukera batzuk eukiko ditugu. Beti ere, aukera horiek izango dira jasotako erantzunaren araberakoa. Izan daiteke, non bidezkoa, adibidez, interesatzen zaizkit, adibidez, abal amaiera daukaten toponimoak, baina interesatzen zaizkit bakarrik Gipuzkoakoak, edo bakarrik Arabako Aguraingoak. Hor filtratzeko aukera izango du. Edo bakarrik etxeak direnak izaeraren arabera eta iragazkiak. Hau da beste berrikuntza nabarmenetako bat, niretzat nabarmenena, eta da fitxan ikusten dugun informazioa da lehengoaren antzekoa. Oinarrizko datuak toki horri buruz. Baina orain, biztaratu ahal izango ditugu, leku horien arautze lanek eduki duten oinarri dokumentala eta ahoskoa, besteak beste. Eta hor daukagu adibidez dokumentazioa. Hemen da, Massimo izenari buruzko dokumentazioa, badago agertzen da hor erromatarren garaiko lekukotza bat, Antonius Maximus edo ez dakiz zer, eta holako beste iturri batzuetatik jasotako izen horren lekukotzak, berdin toponimoekin eta deiturekin. Dokumentazio horretan miatu ahal izango da lekukotza dokumental bakoitzean, edo askotan behintzat, agertuko da testu ingurua, non aipatua agertzen da. Kasu honetan, Massimo agertzen da adibidez Etxeberrizarakoaren liburu batean, eta hor daukazue testua, Orotariko Euskal Hiztegitik hartua. Datu hauek, datu dokumental hauek guztiak ez dira gureak, beste lan batzuetatik hartuta daude, noski, eta kasu guztietan aipatzen da zein den iturria. Kasu honetan Etxeberrizarakoa eta Euskararen hastapenak liburutik eta edizioa zein den, segero erreferentzia gisa orrialdea ematen baita. Horrezaz gainera, iturrian ikusten duzue behean agertzen dela jatorria. Jatorria da nondik hartu dugun guk. Hau da, ekora guk nondik jaso dugu. Kasu honetan, Orotariko Euskal Hiztegiaren
korpusetik hartutako datu onomastikoa da. Guk ez dugu hartu Etxeberrizarakoaren lana eta hortik atera, baizik eta jadanik beste batzuek sortutako korpus batetik hartutakoa da. Hemen beraz, iturria eta jatorria aipatzen dugu beti ere. Datu hauek ez baitira Euskaltzaindiarenak, ez dira gureak, egileak dituzte, eta egile horiei beti ere aitortzen zaie egiletasun eskubideak eta eta horretarako dago hau. Aipamenak beti zehazki eta emanda daude, albait zehatzen, eta horixe da gaur pixka eta aurkeztu nahi dugun tresna berri hau eta korpus handitze berri hau. Momentuz toponimian gehitu ditugun kopuru horiek guztiak batez ere datoz Nafarroko toponimia eta mapagintza bildumatik eta Ipar Euskal Herrian, Ipar Euskal Herriko Baionako Euskaltzaindian egindako ikerketa lan luze baten emaitza diren sarrerak. Aurki espero dugu Erkidego Autonomoko toponimia ere ipintzen hastea, eta bestelako korpus batzuk ere badaude hortik, Onomastikon Baskonie bildumako Iruñerriko toponimia eta beste batzuk, EPS oso luzean espero dugu, pixka bat gure tresna den honen korpus honen edukiak pixka bat plazaratzen aurrera segitzea eta lanean. Eta segituan, nien naiz gehiago enroiatuko, gehiago tresna berri hau ezagutzeko modurik onena da, sartu eta hor pixka bat trasteatu, modu dinamikoan erabil daiteke datutegia eta nik uste dut probetxua atera alzaiola. Segituan, Pascual Rekalderi pasatuko diotitza, berak azalduko dizue zehazki pertsona izenei buruz, tresna berri honetan eta bar, zelako berrikuntzak etorri diren, horiek ere segurazki interesekoak izango ditu.